Astero, literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean zaiora. Gure gela honetan, margo edo kuadro franko bildu dugu da. Literatur jarraitzaileek margo hauek ikusteko parada izaten dute. Edo tira, irudikatzeko parada du. Gaur margo bat ezean bi, ekarri ditugu, karakol txikiren ipuinak eta Buda zoriontzuaren itxea. Alaze dute izena margoek, kasirako liburuek. Egilea eta itzultzailea berriz Carlos Zabala Oiarzabal. Bai, aurkeztu ditugu gure gaurko gonbidatua eta baitu liburu horiek eskutartean, baina egin dezagun bere soslaia, Carlos Zabala Oiarzabal, bigarren abizena ere aipatuko dugu, Zabala eta Carlos asko baitago, Irunen jaio baitzen 1973an. Euskal Filologia ikasi zuen Deustuko Unibertsitatean eta itzulpena masterra egin zuen Euskal Herriko Unibertsitatean. Itzulpegintzan, bete-betean hasi aurretik, hainbat lan egin zituen, dantza maisu izan da, historia irakaslea BDH-en, txokolateke fabrika lanean, edo fabrika batean lanean, Irungoa izaki, gogoan izango duzu zinean, eta 7 urte Arabako aldizkari ofizialean aritu zen itzultzaile. 2000 urte arte zuzen ere, eta urte horretan, esperientzia hartuta, eta, seme-alaba zaintzeari eta literatura sortu eta itzultzeari ekin zion. 2002an, karakol txikiren ipuinak argitaratu zuen, idatita gero jakintza, Saio Lizardi saria irabazi zuena, liburu honek eta idazleak. Itzultzaile gisa, Mikel Estrogoz, ere berria ezaguna euskaratu du, Jules Verne, autorearena, Julio Verne, azkenitzat, eta, literatura universala proiektuaren barruan aritu ondoren Buda zoriontzuaren etxea euskaratu berri du, eta honetan Emil Zolaren Parisen Sabela itzultzen ari da. Guk dena den esan bezala karakol txikiren ipuiak delakoa ditugu eskutartean eta Buda zoriontzuaren etxea. Onduan ere badaukagu, Mikel Estrogoz deritzana. Horren guztiaren gatik egin dugu Carlos, eta ongi etorri. Tarteka marteka, idazle eta itzultzaile profila osatzen duten personak ekartzen ditugu, idazleak, itzultzaileak eta horietako bat ditugu. Eta sarreran entzun bezala, eta ben ikusten duzun bezala, hainbat eta hainbat liburu ekarri dugu daudeneko, eta hemen osatzen dute euskal literaturaren paisaia. Batzuk sortzez horrela erabateko euskal literaturaren paisaiakoak dira, eta beste batzuk, Mikel Estrogoz edo Buda zoriontzuen etxea beste literaturatik egarritak. Nola ikusten duzu zuzker horre, euskal literatura, Carlos? Samur, azteko, galdera hona. Egin ezan, nik ez uti izti, erdizikan, bere txikitasun hartan, zendiren mugak eta nahi euroz ikusten. Baina ez du portaz behi kontatu, azketan egitzen zait, kanpotikan edo, egiratzen dutera, nesa, barrenen nagoela. Zateatako, azkeneko garan, itzulpen batean egiten egin ez, eta azkeneko, ia urtean, barroa zekentzun etxea bukatu nenetik, hor bizi naiz, eta beste gauzetaz, entrazten naiz, aritzen ditut, bestak esaten dituzuna, genik ez dut. Zure noaiteko baso edo oian propion bizitza. Zagoraz ez da oso konbenigarria, berri gorrean. Bestera nik ez dut lan iratea. Orduan, esan dezakezu, zure burua oian olako baten barnean ikusten zure burua, eta galitzen diogu gonbidatoria nola ikusten duen bere burua literaturaren paisaia. Kampo zamarre, nik esan duzu idazlea eta itzultzailea, esan itzultzailea badaiz, urtetan, literaturan gaur gutxi honetan, itzultzailea bai. Gutxi idatzi dut, neska, esan, txikidatik ira, beti historiak asmatu, hau ingo zen, gaur gutxi idatzi ditu, beti dire geloko asmoaz, hienetan, hortze gelitzen direnak, asmotan. Agian gerozia ere gauzatuko dira, horiek ez, horiek ez. Itzultzaile ofizio ere bada, eta bizia beratzeko modua, bizi modua lehia. Soslaian, ikusi ditu gauzen interesgarrian, ala nola dantza maizu izan zarela, euskal irakasle, txokolate fabrika batean, Gorriagan pesatzen dut, kurrikulu anitza, nola,
ala beharrez? Ala beharrez duzki. Ba, diru. Bai, horrega, politiza diteka izan eta zera, baina gero lana ez zen bate, zamura, nire iteke duena, ez lan egin nuen, negu delako eta jende hartzen zuten, neguako kampaina eta zorroi erienta lan handitzen zelako, eta nire egiten nintzen almazenean, eta gure lana gehiena zen, kakao zakoak eta deskargatzea, eta orduan, lantegia legia esperatzen lanetan ez? Gaztea eta ikastea lanetuko ziren. Eta dantza maizua bezala, zen dantza? Dantza motan? Euskal dantzan, bai, dantzari izan duna izuztetan, eta iaia, ez da, mesortzi urtekin hasi nintzen badantzara kustenta, eta nik uste, irundikan gazteitza bizitza joan nintzen arte, opan egin nintzen. Gero, bai ez, bizitza. Gazteitzen edizitzen dazko batzera, ikastetan erako joana edo bestela ere? Ez, bestela. Joan nintzen ikastetan gatik, mastera nintzerako, eta aurretik nahi izan nintzen, beka batekin, eta orduan hasi nintzen nintzen munduan estilik gabe, idapen gara jaztan nahi zian nintzen, alako fitxero handi bat euskal itzulpenena eta gane hartan aritzen zen. Eta liburuak eskuratzen hango liburutegirako. Beste gara bat ziren, eskaltzen dian liburutegira jote dintzera liburua, poltsa bat egin, hantzatu libre, nahi nitu liburua galtzeratu, gazteizea eraman, zorroko edatu, eta vuelta. Hora, bueno, ez zinezkoa, Ahora zen pizkat, itzultzen gintzen munduamente zartzen. Pero ikastetak egin, eta ara bizitzen joan, eta esan duzu zaztiurtean egin izela Arabako aldizkari ofiziala izultzen, eta jartan uztiba. Azteiten, eta gero agura inen. Orduan egin duzu zure perituan nabait eta erabaldean. Zorretira ez, arabaldean bat. Bueno, dena den, Irunen bizitzea berriz ere, eta plazara aldizkari Ondarrian. Ondarrian bizitzea, ez nuen hori goa, behira. Dena den, plazara delako aldizkarian adituak, azken urtetan, urte batzu badira, Irun iruten delako taldea sortu zela, zen moduz dago Irun euskalduntasunari dago kionean. Hori galdetzea esan dira zenean, ondarri digan bizitzarela, nire aldetik egoki iro planteatu duan eta planteatu beharreko. Ez da, beharrean. Irun ez da, Irungo errege erraldunena, eta lan dena egiteko dago ez. Jendea egiten ditunak, bai eskaldunak, nik beti esaten dut, Irun darren alde, Irunen bai eskaldun gehiago ondarrian ginen. Noski, ez portentaiaz, ginen, zenbakitan bai dago ez da. Ginen gero ez askotan sumatzen, ez. Nera bat, ezi egiten pasera eta esaten zuen, nahi zituen, entzun lan bat, Irungo eskalari buruz, eta ez zenila inor lortu, Irungo bat, jaletarra, euskaraz normal egiten zuna, horrek ematen dut pizka. Horra, egin dugu, oiko sarrera ezagutu dugu aminu bat Carlos Zabala, Oiarzabal, aipatzen dugu Oiarzabal ere, Carlos Zabala sarreran izan bezala badirelako, eta bueno, ez da egit, ikasle moduan edo gidoilari moduan badago bat ere, eta... Gaina, ez dut inez kontatu. Dentistan atelitzen Donostia, eta jatorra zen dentista, eta beti izketan gaitzen ginen dena, azkenean lanean hasi zenean, boka edeki dantze, plaka begiratzen zen, nera bai, berriz plaka, hau ezin da, nola eta. Eta, joan zen kanpura, galetuzen beste bateri, eta urrengo orduan, beste Carlos Zabala, aktorea, horrek bazuen orduan, eta are ziteatu zen, eta ara ezin, nik ez dut ezagutzen, dela den hori zibera, eta horzauduratik eretik zura zibera personak ez dago dudarik. Bueno, karakol txikiren ipuinak, aipatu duzu ezer gutxi idatzi duzula, baina zure ibilbidean hori eta zatera konbendiak abera poesia liburua ere, horra saltzen da zure ibilbidean, aziko berauntatik eskuan badugulako, Lizarbizaria izan zela konbidata batean, non bino da liburua, nola sortu zen liburua? Izan duzen pizkat, justo, hau honekin nazi ginen, Mikel Estagok bukatuan nuen, eta giro hartatik edo, zerbait egin nahi, egin nintzen historia txiki batzuk egiten, hiru lau foliokoak eta banituen egin bat, eta hartu nuen beste bat eta zen, nago jatolako giro bat, Mikel Estagok, dena, abesen gertatzen da, Siberian, ginen, gaiztuak edo,
Ataria bat dire, eta haien lurraldeak eta eskibatzen dira, eta bukara, eta nik, bueno, hango zerbait ez, hori batetik. Eta bestetik, historien bozkoietan, zatzen zegan ideia egiteko histori bat, erregea izan nahi ez duen printzarena. Hasiera batean hori zen, beste zera batera jantzen, eta gero, kontan atorri zen, lau bozkoietan sartu nahi, luzatzen zela, gero, helduen ere zuela ematen, eta aurrentzat, eta gero, elikuzen bezala, Karakol txikin ipuiak, hola izena du protagonistak izena, ez? Eta, bueno, hemen ikusten dugu pixka gogoratu aldera, hori garren bizarritzari izan zelako 2001-koa, bueno, konkreta probantzak egin zuela, bueno, azaleko irudia eta barnekoak ere bai, eta gero sarrean badago herria, eta baduzen ikusten gorik, hor aipatutako Mikel Strogofferi egin. Bai, hasi nintzen, kokatu nahi nuen alurralde hortan, eta behiratuaz, han baserri zauden, eta han nintzen, iparralde dago, zer dagoela, eta Kirgizistan badago hain, hain independientea da, eta hor badago herri bat, Jarakol izena duna. Eta gure ikusten duen, ordain da titula, eta han kokatu nuen, Jarakol egizki herria da, nena gertzen da, ez oso garbi, alako paisaje bat, beti aitatzen dire, adabaretik mendi batzuk, eta ezetik, aintzira bat, egila da, Karakol dago da, Karakol herria, zazpi mendien artean, eta aintzira baten artean, eta altxe jarri nuen historia, eta hartu nuen izena, persona nagusiari emateko ere, Bizen alaba dituzu, okerrez banaiz, izan zen zer ikustekorik agian eta, bueno, jaiotze garaian, edo idazia delako, edo ez da horrela. Ez dakit, ez egiten zait, gero, berrizidako diretu ari zera, behar da, eta itatzen dira asko, jaiotzen direnak, eta beti nola nahi duzin, zure zenia, ezatea zera, Zertzuntan badauka alako nolabaiteko, bueno, ondorio bat, ezaten den bezala nolabaiteko, bueno, beti ezaten da, ipuinietu daukatela kutsu moral bat, ezaten ditu. Bai, badu alako bat, Batzak nahi du alakoa, gaizkatetu zaio, eta zigorra, hartzen du horregak, Ezan bezala, Carlos Zabala egin ari gera, ez aktore edo bideoilaria den horrekin baizik eta, bueno, irunen sortu da eta ondarrinean bizi den idazle itzultzailearekin, eta gaur egun ondarrinean bizi dira eta urtetan Arabaldean inditakoa. Ipuinak ipuin, ustekabekoa edo hartu zenuen, hori garren bizarrizaria jaso zenuen? Bai, zugarri. Bilburra ere bai, edo? Bilburra, porra. Bai, izan duzen, honekin pizkatasi gintzenean eta, liburua egin lehenengo asmotitan, saria jaso arte, pasazien bostu bat eta handikan batera edo bat herrira, liburua eskutan duen. Eta izan duzen, oso gutxitak ez, gaina den izan dut, beti asmotan, eta gauzak bai egin geroko utzi, honekin izan zen, egin, agertu, aurkeztu, sari hartu, eta liburua zeitzen. Aurkezten egunean, liburua antzitzen, saria ematen izuten egunean, liburua antze dute, Baina, bueno, kontratu. Parte, nik ez nire ezagutzen mundu hori bat ere, eta izan duzen niretzat. Eta batetik bat, esaten den bezala, esan nahi dut, edo ikui bezente idatzitako, eta... Holakoa, lehenekoa, eta holakoa, uruentzako eta lehenengoa zen. Eta bainatu bakarra, bai. Bueno, ez que zura, beste bat, beti dago, azten dugun dura, ziraeran... Hora, intxete azten, zeiken ezako, bai, bueno. Mendi akabela izeneko, poesi liburu bat ere paratu da duzu, eta okerrez badeia, amabi bat urte edo ezin beste, eta gidorre idazitzen duela. Bueno, hori zen oikoa, esan egin oikoa, doia, honezke doia hogeita marorte ere gazin dituen, zurazki idazitzen duenean, edo, nola, zer da hori zuri egin duen? Hogeita marorte zuten, Kalkulo egiten ari zen, 1980 duan, atea zen hemen, aurreko, hemen, guai amaika urte. Ahora, dijo ala. Eta, bueno, zer izan da hori? Ahora izan duzen, nik poesiakin beti izan dugu galako arrekoan, zakitazki bozona esan, pero ez nik ez ditu poetako kompresitzen. Eta, geroztik ere poema gehiago, ez dut serio hartzen, ez dut nola esan, ez? Gehiago izan duzen, bueno, ahora, zer dena, sartuko neso, saiatuko neso. Eta honekin ere izan duzen, aurretik anez, barintuen beste batzuk, beste poema batzuk eginak, bildu nituen,
aurkeztu nintzen, eta zatera, eta iruntzari egazin honenekin. Eta gura izan duzen, nire intzeria herri esperimentua, eta zaria mendutikan, zariakin batean argitaratzea bazetu horren, argitaratu zuten, eta hortze dago, kalien. Bueno, oso bitxia edo. Bera den, idazten duzuna argitaratzen bali badaiaz gutxi, eta gutxi, eta gero zarizten bada. Tira, bueno, hamin bat bintzatu zagutu dugu zure ibili hori, horien esan diguzu ere, besti kuil bat ere bidean duzula, horrek esan ditu, serio diezula hilzen, baina ez diozula muzin egiten edidazteari, eta tira. Betu pasatu serio, baina bera zin. Bueno, titulua jatera dugu, literaturari serio hartzea, pensatzen duen idaztea. Zilegi bekit horrela izakitea. Ituztele ere bazara, eta atal horri helduko diogu, modu orokor batez, edo zabalago batez egin diogu Buda zorien zuen etxearen bidez, eta ezagutuko du Joao Ubaldo Ribeiro idazle Brasildarra. Baina artean, aipatu dugu Mikel Estrogot, Jules Verneren liburua, eta Emil Zolaren Parisen zabela, hori itzultzen ari zarena eta nahiko lanpetuta. Literatura universala, zemuz esperientzia Mikel Estrogot, deritzen horrekin. Ez da tozona, ez da izan zen, nik, ideia nuen administrazioko lana alde batean utzi, eta beti egin zen, zertizan, hortan daritzuken agakit, zerrekari. Eta ez nuen garri ikusten, ez dira, nion nola zan, zer egiteko, zer egin nion molgazten da hortan, eta literatura universaleko proiektu eta orkestuan nintzen dena gozik ere, eta berriz orkestu nintzen, Mikel Estrogot liburua zin, eta mantziatenean, nuen, aitzaki garri da, nuen hori aitzaki handia hori, hori alaba jaiesteko eta zago nire, eta lan aldetikan, urartu nuenean, beti zizkon poza, eta gero lana, izugarria. Zer ikusirik administrazioarako itzulten gintza eta literaturakoa. Eta hori egiteko, esan daiteke, Jules Verne autoria kutsuna zenuela, zure gustokoa... Nuen gustokoa, nire ez nuen liburu aukeratu, liburu hori itzuli nahi nuelako, besteatik errebizik dugu, gehiago bai, Emil Zolarena? Buena zoriontzen etxea, hori bai izan duzen, liburu irakurri, eta nik hau, nik itzulera. Beste izan duzen, zerrenda ikusi, eta lehenengo nartian zein, eta berme, pentsatu nuen, lehenengo aldiz literatura itzultzeko, liburu zaila edo ez zela izango, egia esan interesantea bada, polita ere bada, literatura aldetikon mugatu, berak ala izan zuen. Autore bat tola publiko zabalerako. Gauzak oso gara bizituen, kasu honetan, geografia ezagutaraztea, eta historia simplea batekin. Bueno, beste izan behar da, bostazte globoan idatzi zuen autore honek eta beste asko ez. Aldi berean orain, gure egunetara etorrian, Emil Zolaren Parisen zabelarekin ari zara, literatura universalean zantzen den, eta honek behin galetuta zematen du erte baterako lana, nola gauzezen da, kontratu bidez? Kontratu egiten zitea ziren, orkesteko, zerrenda bat ateatzen da, liburu zerrenda bat, handa liburukin hogeita mar bat, edo, orkestu nahi dunak, liburu bat atu, gehiago, lagin batin behar du, lehenengo amadorri aldeak itzuli, orkestu, eta gero liburu egiten da lehiaketa txiki bat, honen aukiratu, lagin horien gabea, eta gero, ematen zaionari, kontratu bat egin zaio, eta epe bat horri alde kulturaren arabera. Epe, ondo bat dago, ez da oso gauz marloa baitun dekintza, eta tirak ere, zabala bide. Nirek ibiltzeneko zenak, hori, kontu bat. Tira, egin dugu alako urbilpen bat bigarren atal honetara, hau da, biografia atalera eta ezoiki izango da pizkat zabalaziago, baina izagutuko du Joao Ubaldo Ribeiro eta Buda zorien zuen etxea artean, musika bizkai jarriko dugu. Ruper Ortorikaren Martin Larralde aukeratu duzu, badago arrazoiren bat, edo besterik ez, gustokoa duzuen aukera. Kanta batzuk, gustokoa gusto guztia, edo kanta nekin ez askot, bere diskoa hor, ebera batu da disko gehiagotan, haitu ninean, berriz jarri nuen, harrapatu zintzen kanta. Eta guain ere, badu zerbait, eta bai.
Joao Ubaldo Ribeiro idazle Brasildarra 1951eko urtearen 23an jaio zen Izaparika uhartean, Baiatik hurbil. Zuzenbidean lizentziatu zen, baina 17 urte zituenean, kazetari lanei ekin ziren eta ordudanik idatziz egin du bideo. Gaur egun Brasilgo idazle irakurrinetakoa da, lehen liburua 1978an argitaratu zuen, Irailak ez du amaierari, izenburukoa, eta haren atzetik 15 liburu inguru argitaratu du. Horietako zenbaitek itzulpenaren bidea ere ezagutu du, Viva o Povo Brasileiro, 84an kaleratua, oso ezagutua edo ezaguna liburua, eta hainbat sari irabazi ditu lan horrek. 120.000 aletik gora saldu dira. Etxea, hau da, eskuartean ekarri dugun liburu hau, liburu erotiko bakarra da, egilearen liburu erotiko bakarra. Duela 5 urte argitaratu zuen idazle honek eta oihartzun handia izan zuen nazioartean. Batez ere, Portugalgo eremu handiko saltokitan liburu eskaltzeko erabakia hartu zutenean, sortu zen eskandalua sortu kagera. Eta hasteko tabin sarrera gisa, autorearen liburua itzuli duen Carlos Zabalak, liburuaren pasarte bat irakurriko digu eta gero arituko gara liburua. Historia horreko lehardental Petrosoko erila negargarri hartatik atera gabe egin behar gure aukera. Ez nuke bidegabekeriak jokatu nahi egiazko leharkantalekin, baina parentesi bat egin nahiko nuke hemen historia bat kontatzeko. Egia garbila da, nahiz paneke zinuzten den. Ezin dut kontatu gabe utzi. Egia da. Harri eta zur egina gelditu nintzen orduan eta harriko zeitzen dut orain. Ezagutzen den neska batek, zenargai formala zen. Nagian edazkin eta guzti. Mutila oso ezaguna zen herrian, jatorra, denen iritzidan. Petrolo masai gorri bat, atzegina, ondo zila, jendearekin gozua, maitagarria. Usapal maiten indut parea zen dira, eta usapala gehitzen zieten denek. Inguma eta txera besterik ez paitzen ari nartean. Elkarrekin baizik ez paitzura zen aurrean agertzen, beti musika eta balakuta. Udaxe zen, baian ostengai harremanen eredua. Alako batean, hautzi entzuken. Ura usteka bea denentzat. 11 hipotesi zabaldu ziren, baina inork ere zekion zuntzen benetako bezilua. Munduak, zirabira asko eman ondoren, neska harko eta bilo, alako harreman labur bat izan genuen, eta behin, oian ginela, benetan gertatu bakoa kontatezian. Imagina ezina, baina gaur egun ere gertatzen da nik uste. Kontatezian da, berak, dizintasunari eizten ziola, baina gainerakoan gauzak pila egiten zutela, zurri simple pila besterik ez egizateko, oain bazekinen. Mutilura lehendizuko zen bere bizitzan, bere esperientzia bakarra. Eta hain zeuden behin bilak, barrako baranda batean, inuarrez inguruan, eguzkia gordera ordurako, mutila esterila, neska zutik, mutilaren hanken artean erdietan da. Eta orduan, haren zakit gogorrak, masaila eukitzen ziola sentitzen. Arpeila igurtu zen segidan batetik bestera, galtzaren oiagaren gainetik. Eta orduan, hala kontatu zian, eta ez duen batea arrazirik ezkurretan aditzeko, barrena ustu beharra ezteik natura zehitzu zen aurrera. Zertan aditzen pentsatu ere egin gabe. Galtzaren zeriko irekizion, eta zakilak saltu ditzen kanpora. Lehen aldiz ikusten ditzen horrela, aurrez aurre, eta hipnotizatu abaditu zen kasik. Gineretzen horrela sentitzu denago. Aklaz eskuta, grinaz betia. Denari baten auratzeko gogo bizi, bizkarra dardarka goizi bera. Hori, eta zakila hau sartzea, gaupatzeko gauza izan zen, eta hortxe bukatu zen harremana. Mutilak burua hartzen hartu bultzatu, eta ukabilkoa emantzioan kokotzian. Zaplastekorik ez ezatzen, ukabilkoa, kokotza duelu dela utziziona. Zuzto zen, nengo zutzeketan ikasi zen hori. Haren emazte izan nahi eta nola usatzen zen horrelako nazpagarrikeria egitera, urbangariz pizkina den pare. Horrelakorik nahi izatea, kaleko emagaldu baten gara joko zen, ez bere emazteren gara. Eta zen hortza zantazen duga, non ikasi zen hori norekin egin ezan. Zuetela ez zion musirik emango hauan, ez zion beste gizon bat itzupatu nahi haren bitarkoz. Harekin ezkonduko zen nahi, ezkon izta elkarri emana behizuten, baina sekula ez zion musirik emango hauan. Neskak, zenio biziko izaki, hain zelertan dena bukatu zela erabakizan. Momentu hartan, ez zen gauza izan arenak eta bi entzunarazteko, nahi zaintzen bezala.
baina ez zuenaren berri jakin nahi izan sekula zantan. Ez da tipua, beste neska batek adarra jarri, eta arrastaka ekarri zitzaien nion ere. Barkamen ezke, garrengo harra ito ezinean. Horra, pasartea intzinda, esan dezakegu, garbi, ez da puritarismoaren daukako norabaiteko, erezi bat badela hau edo norabaiteko aldarria, liburua, Bai, puritarismoaren eta hipokrisiaren kontrako aldarria bada. Nola aldu zitzezu liburu hau, eta, hori kasualia, Lehen egun bat egin zioten izuzteko eta beak ezin zen, esan zuen, bakaso egin, konuela, eta, nik ez nuen ez egidea, ez liburu ezagutzen, eta, bialtzeko. Bializiatzen, irakurri nuen, eta, bai. Eta nola ikusten duzu genero hau, eta bat zuentzako, detraktore asko ere badu, literatur genero, Bai, egia esan, liburu hau, hemen ustera, jatera da literatura honetan, atera zenean bai, atera zen sonrisa vertikalen, eta beti ez taula izan du, eta kontu gaza ez. Atera zenean, hori zenela gaiteratu zenean, ez zen atera olako bilduma batien, ez? Atera zen, kontu berezia da, ez? Argitaletxe batek, nahi zen egin, liburun bilduma, zazpi pekatu kapitali buruz. Eta horren, lujuria bat zen, eta liburu hau hola sortu zen. Egideari proposatu zietan, liburu bat egitea lujuriari buruz. Sí. Ez, horrean, nire ikusten duten genero eta, genero, nik uste, mugatzio beti iztela genero, eta beste genero bezala egoen liburu hona, liburu, eta ala daude. Eta hor sartzen bali bat, ez liburu hona da, eta liburu guztiak bezala generoari, mugetan jo egiten dut, eta hortikan zabaldu egiten dut. Ez da, bete-betien jazten da, biden atea. Luzuriak eta luzunteriazko girua zabaldu nahi duen liburua edo autoreak, biziki gisa esan dezakegu, bera jaso duela noraiteko zinta bat, emakumezko batena, eta transfizio egiten du, eta hola kontatzen du, hola ote da, edo da norabaitere modu bat liburua zarteko zikimailu literario bat, edo... Ez dakitza, bai. Egia esateko kasualidad bila da, lehen irakurri duzu gainetikan egiaren Goweldon zerak, bizitzan gora dut, eta kasualidad bila da, protagonistan antzeko gauza gertatzen dizkio. Zoki berea jaietzen da, herriora joatzen da bizitzea, zuzenile ikasten du, kasualidad handia da. Bai, dena den liburua, liburu erotiko edo literatura erotiko baina gehiago ere bada, esan nahi dut, aratago doa, azteko eta behin, portugisa hizkuntza behi hizkuntza baino, bizi jartzen du, eta debekatu izan zen Portugalen, ezagir literatura erotiko delako, edo Portugal darrak ez ditulako ondo ikusten. Batzutan izaten du, bera gazildarra delako, debekatu zutela, esan izan du. Gero ere nun baitan ere, ikusten du gure buruan, personen buruan ere, berak horrela kontatuta, edo bintzat emakumezkoa da protagonista, eta munduan dena sekretua da, hola zaten du azurako garra, eta emakumeentzako idazia dela, eta bat ez dute, buruan daukagu orain beste muga, berak gainen ezako du, kaka eta ziniteria nola garbitzeko beharra, ez? Eta zentzu hortan, psikonalisten kontrari joztua da, nola lakanen kontra, eta zafre de, salbatzen batu ere gogorra edo gogor egiten du, gizona eta emakumearen rolak jozkatzen ditu, zentzu ere ipatzen du, hauzlea da nola ez, liburua, eta... Zentzu aipatu, esan duzu, aipatu da, konfekia egiten du. Aldarrik ere bai. Bai, idea, ez dela, eskondu bastak, eskondu zen ez da gertzen liburuan norbetekin eskondu zen, ez? Bere zenarra edo bere anaia. Izan bera, ez? Gauza asko ez dakit sinisteko modukoa diren, gero ere oso nahazia da ere, aratago joan horrekin eta aratago joan horretan justo drogen bidez. Nola sentitu zara itzultzerako, esan dut, Mikel Strogoff edo horrein itzultzen arizaren liburen aldean, gaiaren aldetik, nola moldatu zara? Gaiaren aldetik, azteko gaurko gaia edo izan diteke. Egia da, kontatu dagoela, nagoi baten mendeko erdi aldian edo, Brasilen, ginen hor, agertzen diren, eta agertzen diren kontu asko, gaur egune azte, agertzen dire dudari gabe, ez? Netzat, batez ere zaila izan zen,
imaginatzea zein ari zen hizketan, zein zen Andre hori, eta euskaraz nola itzingo duten, Andre hori, eta horren lanean hasi nintzen itzuli nuen, eren bat igual, eta hoen digan nintzen guztora, hori bazatzen zait liburu guztiekin, kostan ez ezatu, honekin gehiago. Eta ari nintzen, eta ez hor zerbait, eta hori ikusten nuen arte. Eta nire lagun bat erama, eta zanuen, hori da, hori ari da autontatzen. Nire beharrezkoa ere badaukazu izuteleok eta gero ere pixkat... Nire eta komentzat, bai, eta ura ikusten nuen, ikusten nuen izketan, eta bueno, gero, asko zuzendu da, eta horrazkera asko ditugu, Dinean, azira batean izkera zen, hain didazo aldekoa, eta asko zere markatu, zer gelitzen, ni lanean oso eroso aritu nintzen hori buruan nuela. Hori da, nolaiteko trikimailu bat edo modu bat hola egiteko. Bueno, emakume honek, ustez emakumea baldin gara dintzata, aztean dagoena, ez da autoria bera, azkentzina ezan da horita sarrea bat egiten duela, eta sartzen du, emakume baten historia jaso duela, zinta batzuetan eta transkizio egingo duela eta kontatuko duela. Bueno, emakumeek azteko pasatzen artean esaten du, nahi dituela persona jarri, bero eta libertinaje horretara nahi dituela bultatu, eta, egia esan, liburua irakurri eta hainbat pasatzetan nola gertatzen da, berak esaten bezala normalizanera. Uzulten entzako ere, askotan ere buelta eta buelta hortan izango da alako liburu, eta nik ondo bajatu nire bezalakoan, hori dena badula, beste batzuk, liburu hartu, irakurtzen hasi, eta bukatzen dute lehenengo kapitula, eta hemen, non dago, ez dago, gero kontua, ez da horako kontaketa jarraitua, eta ez, bestelako kontua da, agoztetik anoztu bil, eta kontatzen dituko abiak, genetik egin du, eta gainean nahi du, mundu guztiak genetik egitea, gero kontatzen du bere bizitza, batez ere, momentu horren, goi direla, bere historio social, literario, histórico, pornográfico. Holako zerbait da liburu, aipatu dut ere arrazista dela zenbait momentotan eta bidei egiten du eta esatenako Los Angeletara ere badoa, Kaliforniara, Kalifornia, Los Angeles hiria deno badakigu ere, gaien hiria badela, esan egin dut eta zine. Ez da pala mugarik, emakume horrek. Ez ez mugarik. Eta ez mundu da jaio dela luzuriz izateko. Eta hori dela jangoikoak behari eman dion doaia eta zeregina, eta liburuan azkeneko zaldia da, eta gaina, jangoikoa guain, jarrezarikoa. Oso adierazgarri da, justu ere berak gainera bere burua, hori iziko dugu intzuleek eta gazenten irakurle bila izaten eta aukide izaten, nola bukatzen den. Tira, iritsi gara, bukaera aldera, eta bintzat gure igarraitzaile horiek, igarraitzaile horiek, jakin dezatela, txalapartak, literatura deritzen, sailen barruan, Joao Galdo Riberoren Buda Sorien zuen etxea badugula, edo badutela euskeraz, Carlos Zabalak itzulia, eta horra, azkentako eskaintza. Eskerrik asko, hainen ezagutuko du zure urrengo ipuin hori eta agurtzeko zer ekarri diguzu, agurtzeko bintzat eta lago. Proiektu Filadelfia, Rolf Stintzene, bestean antzeko zinez, kanta honek. Egin zen, diskoan honen zion, eta nire kasuan dirik egiten, eta baina dinez, musika suabe eta lan egin izela jartzen, kanta honek, zakizer, pelikula zakarretak, baduz zerbait, Ederki, defon bizula eta lehi zen arti ekarri. Eskerrik asko.